Azken aldian barre pizkat induzue gure kontura. Baina bizitzan gauzak aldatu egiten dira. Behitxu, zelako bidixoa preparatotzu egun. Oin egoera honetan emozioak, ondiok etxetik lasai urten bari gabi, esperu, eta ez da gure bizitza oso emozionantia. Bueno, a ver, gaitasun fisikoak azaldu behar ditugu. Eta hasteko hasiko gara indarra azaltzen. Gaur zuek proposatu zuen ariketak bideo. Aber Madin orain jatzen den. Zazpirarte. Aber Daion orain jatzen den. Amar. Koldo, jatera! Barkatu da pixkat, Eurixa, no zuken zuzen dago, Venga, alura!
idala.